udal hauteskundeetarako Andoaintik doan zerrenda, eta lehenengo egin dut aurkezpena. Nire ezkerrean dagoen neska hau zerrenda buru joango da, eta da Laida Elizegi, une honetan Iratzarri Gazte Antolakuntzako koordinatzailea. Nire eskubia eta jarraituz udal hauteskundeen zerrendarekin bigarren doa Ramon Urrutia. Ilusio eta gogoz aurkezten gara, gure proiektua abertzalea eta ezkerrekoa Andoainera ekarriko dugu. Andoainen ezkerrekoa eta abertzalea den jende eta herritar asko daudelako, eta beraiek ere beraien errepresentazioa udalean behar dutelako. Azkeneko urteetan Andoaineko udalean izan den gobernuak aldaketa bat behar du. Eta guk aldatuko dugu udala. Aralarrek, ezkerretik eta abertzaletasunetik Andoaingo udala aldatuko dugu. Sinesten dugu Andoainen ezkerreko eta abertzalearen alternatiba bat posible dela. Kudeaketa eredu berriak dituena, politika egiteko molde berriak ekarriko dituena. Gure herriak ingurumena hobetzeko neurri ausartak eta berritzaileak hartzeko esparru ezin hobeak dira. Herri osasuntsuagoak, bizi kalitate hobeagoak eta ingurunearekin errespetuzkoak izatea nahi dugu. Horregatik, Andoainen HTak dituen kalteak salatuko ditugu eta horiei aurre egingo dugu. Ez bakarrik Andoain eta Urnietan doan HTaren zati horrek. Baita ere HTaren gatik Andoainen ireki edo berpiztu den 3. harrobia ere, Azpikola harrobia. Hau gutxi bada ere, 3. harrobi bat Andoainen irekitzea, hau HTaren obrak bukatu ondoren irekita jarraitzea nahi du Andoaingo udalak. Eta hori, guk salatuko guta kontra egingo dugu, horri aurre egingo dugu.